Arratsaldeon, Baionako mediateka berritua osasuntsu dago, biziki, joan den urrian bere ateak berriz ireki zituenetik, 120.000 bisitari pasa dira hemendik. 14.000 arpide gehiago, 155 gehiago. Aktualitatean ere, abokaten kezka eta greba, Euskararen erakunde publikoak eta Eusko Jaurlaritzak diru gehiago banatuko dutela Euskara sustatzeko, Katrel Trofi abenturan parte hartu duen gazte Euskaldun baten lekukotasuna eta bururatzeko musika ere bai, Miselium taldearekin, egon gurekin. Ipar Euskal Herriko eta Frantziako abokatuek protesta eta greba egin dute justizia kriminalaren erreforma salatzeko. Gerard Darmanin justizia ministroak sustatutako lege proiektuak trabatutako sistema bat arintzea du xede. Horretarako prozeduren epeak murriztu eta auziak egiteko moduak aldatu nahi ditu, eta abokatuen ustetan era okerrean. Amiketako sisteman ikusten den gauza da, akordio bat lortzen du prokuradoreak, negoziatuz, hango sisteman negoziatzen ahal da, baina hemengo proiektu lege hortan ez da negoziaketarik, ez da abokatuak ez du negoziatzen prokuradorearekin. Darmaninen asmoa da zenbait prozedura kriminaletan akusatuak erruduntasuna onartuz gero epai bat ezartzea. Legokioken zigorra arinduta hain zuzen zigorraren 2 eren. Alan Larreak, Baionako abokatuen ordezkariak salatu du sistema horrek ez duela negoziaziorako tarterik uzten. Ikerketa bai, baina ez dago benetako epaiketarik, ez dago ez lekukorik, ez aditurik salatzen dutenez. Joaiten bazira auzirat 20 urte arriskatzen dituzu, eta nik proposatzen dautzut 8 urte, beraz, hola ez da negoziatzen, ez da negoziaketa erat. Beraz, horren aurka gira hemen Baionan ere, beste eskualdeetan bezala. Auzi kriminal errezenekin egiteko asmoa duela dio ministroak, 115 hain justu. Akusatu eta biktima bakarra duten auziak dira eta terrorismoa, bortxaketa eta proxenetismoa kanpoan leudeke. Ipar Euskal Herrian Euskara sustatzeko 2,5 milioi euroko inbertsioa eginen dute aurten Euskararen erakunde publikoak eta Eusko Jaurlaritzak. Bi aldeek diru ekarpenak igo egin dituzte aurten, Jaurlaritzak 100.000 euro gehiago eta EPEk 440.000 gehiago. Jauzia eman nahi baldin bada, ezin dugula bakarrik jauzirik eman. Eta Euskararen lurrak iparraldean oski ere gure egiten dugu eta hein horretan gure lankidetza hori indartzearena. C'est un partenariat fort et renforcé. Eusko Jaurlaritzak eta Ipar Euskal Herrian hizkuntza politikaren ardura duen Euskararen erakunde publikoak urteroko partaidetza hitzarmena sinatu dute Baionan. Besteak beste, helduen euskalduntze alfabetatzea, hizkuntza teknologietan elkarlana eta 8. inkesta soziolinguistikoaren prestaketa. Proiektu konkretuak gure artean eta batez ere elkarlanak. Izan dira beti elkarlan teknikoak, baina ari gira horiek ere sakontzen Jaurlaritzako baita Hiruko Itunakari, Nafarroko gobernuko eta Euskara Bideko zerbitzuekin. Badugu erronka bat bezala ikusten dugu. Euskararen erakunde publikoko zuzendariak dio azken hilabeteetako turbulentziak gibelean direla eta ziklo berriaren azken pausua dela. Sartu gira ziklo berri batean, EPErekin, hitzarmen sortzailea berritua izan da, abenduan. 6 urteko ziklo berri bat irekitzen da eta baliabide berri batzuekin. Eta hemen digoiti behar dugu ziklo hori mamia eman, lehentasunak finkatu eta gauzatu gure norabideak. Ekain aldera ezagutuko dugu euskalgintzako eragileen diru banak eta zehatza zein den. Helburuak ditugun ezagutza areagotzea, sustatzea, helburu orokor horiek aurrera eraman ahal izateko, eragilei diru horiek banatzea, lehendabizi lerroak ondo azpimarratu, eta hortarako adierazleak eta ere importanteak dira eraginkortasunaren bila. 2007an hasitako lankidetza instituzionalaren 5. akordioa da hau. Abentura biziki edeka, bikaina izan da,
untsa pasada, untsa bukatu, dena. Bortxaz izan dira gauz batzu pasa direnak ez gienak pasako zirenak, baina hori da abenturaren helburua, eta untsa lortu dugu pasatzen. 10 egunean, Ortzaizetik Marokora, basamortua zeharkatu eta buelta egin zuten Damatxit eta Antxonik 4L Trofi lasterketa esanguratsuan. Lehen etapa, Iberiar penintxula zeharkatzea izan zuten. Eta gero joan ginen Salamanca arte, eta han lo egin ginuen kanpinga txipi batean, eta han ez zuen bero egiten, biziki hotz egin zuen lehen gauean, eta behiz goiz partitu Algeziraz arte, han denak elgarkin elkartu ginen beraz ekipa guziak, eta azken gau txipi bat pasatzeko itxasontzia hartu aintzien. Eta behin Marokora iritsita, basamortuan murgildu ziren. Lehen eguna egian Tangen, gero 4 egun basamortuan, Merzugan da basamortua hori ginen basamortu erdian jauz gabe, liburuska baten irakurtzen, joiteko bidezka. Hor dugu lehen konponketa egin, zenta bazen mandiska tipi bat pasatzeko, eta gure karburanteko junta dugu ginen aldatu, ez egon gira igaitian kokatia. Bidaia guztian zehar 100 talde eta lagun izan dituzte alboan, baina iparratz nagusia orientazioa, pista joko baten moduan osatu behar baitzuten zirkuitua. Lehen egunan uste ginoen aski unsa ginela, baina utxe egin ginoen ateratze tipi bat, beraz 4 kilometro gehiago eginez. Deia behatzieun ekipetan egon gira ustot azken berreunetan, eta beste egunetan hobekia izan gira, ez gira gehiago trompatu, ez dakit uste bukaeran bukatzen dugula erditsutan 5 egun gajean edola, baina. Hala ere, bidaia eta esperientzia honek izan du elkartasunetik ere. Aldiz, Merzugan lehen egunean, hor jokan dugu gure eguna hango aurrekin. Pasatugu atxalde bat, haiekin jostetan eta janari pixkat hartzen, eta hor ditugu eman guk ekarri ditugun jantziak, batzuk ekarri zituzten janaria, beste batzuk medikuntzaren gauz batzu, eta guk sinpleki kiroleko aferak. Eta ustez anitz maitatzen dute urtero laguntza tipi edo handi hori, ez nola ikusten alda. Ibilbidea Marrakech hiriburuan amaitu zuten, sorpresa eta guzti. Han ahi batzean Marrakechen, ukan dugu sorpresa handi bat, gure lagundu gituzten guziek, beraz aitamak, lagunak, eta jinira gure ikustera, beraz bazituzten bakantzak. Eta beraz ahi batzean zirkuituan, Marrakecheko zirkuituan, egin dakute sorpresa. Eta hor pasa dugu momentuan bat. Dagoeneko, itzuli dira Euskal Herrira Damatxit eta Antxoni, bizitakoa euren oroitzapenetan gordeko dute luzaroan. Miselium musika taldeak argi egonaldi bat egin berri du Baionako Magneton. Soinuarekin ohikoak diren egonaldiak eta argiarekin geroz eta ohikoagoak bilakatzen ari direnak. Lehen aldia zen talde gazte honentzat. Beraz guk musika elektronikoa egiten dugu eta beste musika estiloetan bezala. Zinez argiak badakigu giro bat sortzen alduela eta dena aldatzen du argiak azkenean. Eta denbora eman dugu guk musikalki geratzen. Eta hor, jokan dugu zinez behar hori senditu dugu gure proiektua laguntzeko. Eta etorri zaigu ilan, lagun berri bat, prest gure laguntzeko, eta beraz hola hasi da abentura. Usaian gehiago soinu egonaldiak egiten dira. Bukatzen baiten dugu gure proiektuarentzat, argiak eta koloreak eta irudia aski garrantzitsuak direla, eta aldarentzat eta zer nahi dugun erakutsi gure musika pasarazteko laguntzen duela. Bi egunez pasatu ditugu gure musikak jada grabatuak zirenak eta eman gira aintzinetik, paretik eta landu dugu argi teknikariarekin nola moldatu eta nola egin ongi esatzeko. Kasu egin behar da, ze musika egiten duzularik argiak behar du lagundu eta ez da alderantzizkoa izan behar. Orduan muga batzutan mea izaiten alda, kasu egin behar da nik uste. Guretako, espero dugu horrekin urrats handi bat egiten, zora jarte aski emeki garatu gira,
orain badakigu hor giren, badakigu ze musika egin nahi dugun, konfigurazioa instrumentu mailan eta hautatua dugu, eta gainera musika sortzen dugu orain, beraz, handiago ikusten dugu, eta espero dugu ateak zabaltzea hor. Lehen aldia zen eretzat, holako proiektu bat, eta emaitzaz talde osoa aski kontent gira hortaz, eta agian kontzertuak egin nahi dugula hainitz. Eta kontzertu horien esperoan, Mizeliumek bere argi egonaldiko emaitza erakusteko egin zuen kontzertuko irudi hauekin, gure gaurko agurra ikus-entzuleok bihar arte.